hori, Mursego, edo Anari, edo Zer Maiz, edo. Oindala gutxi berrian Liben disko baten kritika bat azaldu zen, eta bi parrafos azken kritika horrek, disko kritika horrek, eta lehengo parrafun nolako gauze, bueno, lako generiko bat jartzun, sorkunekin jodu, ez dakizeinekin jodu, eta biharren parrafu esan. Bueno, eta, talde haue, disko hau sartzea, emakumie, kaina, eta olako letra pixkete romantiko, romantiko itezan, baina olako emakume, pixkete kainerue, pixket rollo disko hau. Danok iguala geha, ez da diferentzikin berrik, Zea Maiz, Anari, Sorkun, eta ez dakizen, danok iguala geha, danok geha, kaine, ez dakizen, uste pertsona horrek ez dukela, ez daukela potroik esateko, ezan, berri txarrak sartzea, tipo bat, kaine, gitarrie, eta tipu iguala da, hori ondela bi hilabeteko kontu da, eta benetan, ni askotan iruditzezat, baite feminismo eta da hola, planeatzala oso alto, baina gero gauze konkretuek ez dira, ni esan bezala ez nago igual, ez dute olako jarrera, olako aktibidade zea bat ematen, baina bai ikustezune izatezu, ostia, hau ez du inokata berroinik berria bialdu ikon izan. Benetan egia, hau zer da? Zezan nahi du orduan, hori, bizket prentzakin. Bueno,